Energia pobreziaren astea da honakoa, arazoari ikusgarritasuna ematea eta problematikaren inguruan eztabaida sustatzea izan ohi dira halako ekimenen helburuak. Goiener kooperatibak antolatuta bi hitzaldi izango dira hurrengo egunotan eskualdean, bihar Eskoriatzan, Ibarraundi museoan eta Etzi Ereindajanek arrasaten duen egoitzan hain zuzen ere. Gurean da gaur Goiener kooperatibako Oier Etxebarria, ongi etorri Oier. Eskerrik asko. Tira, zer da energia pobrezia, akaso definitzia izango da lehenengo urratsa, ez da? Bai, horre badia urte batzuk gai hori lantzen hasi ziena eta geuk Powerpower izeneko Europako proiektu baten eskutik, nahiko burubelarri on gara horrekin eta nahiko sakondu dugu asunto hortan. Eta energia pobrezia, berez pobrezia da, baina energiakin ezaugarritzeko lau adierazle bezala dauz. Alde batetik dau, fakturei aurre inezinetia eta horrek ekartzen dauen ondorixuek. Beste batetik, etxeko temperaturai ezin eustia, bai gure kasuen, batez be neguen, bero nahiko ez eukitxi etxien, temperatura bajua isekin. Edo udan, gugeri eskako asko pastan, baina udan bero gehiago egiten dauenien, ere girotuei piztu ezin jaubien entzat be, sortuleik baldintzak, ezta. Eta gero beste bi adierazle sortu zituen, edo identifikatu zituen, alde batetik, energian fakturetan gehiegi ordaintzen zaubienek, horrepe zerbait egongo da hor txarto, eta seguramente ez jakintza edo etxian isolatze kontuek, eta gero energia fakturetan gutxiegi gastatzen dauen ape, energia pobrezian dagoela esaten da, gutxiegi gastan baldin badaue, seguramente fakturei aurreiteko bildurragatik erabilpen eskaxa eukiten dagoelako. Orduan, hiru adierazleetako bateon bat, beteten dauenak, energia pobrezian dela esaten da. 10% eta 20% bueltan zeinek neurtzen dagoenan arabera, baina jende asko dau energia pobrezia esaten da hortan. Gizartearen 10%? Bai, Gipuzkoako Foru Aldundiak dauko observatorioa moruen, hori aztertzen dagoena eta hori begiratzen dagoena, eta 20% aipatu izen dau. Eta galdetuko banizu ze faktoreren mende dagoen pixkat aipatu dituzu, ez da, akaso? Bai, diru iturri gutxitxo daukienek, horri gehiago bihar dana baino gehitxu behiketan dutzie, eta horrek pobrezian sartzen ditu. Baina ez jakintzak be, jende asko pobrezian murgiltzen dau, ez podozu zure etxeko energia bidamoruen erabiltzeko jakintasuna edo jakintza eukiten, gertatu lehike faktura ondixeixak, edo faktura jaurri inezina, edo diru iturri eskaxak baina ez jakintza bai, eta gero etxe bizitzen egoera asko egiten dau. Etxe bizitza asko oso gara eskaxien dauz, eta horrek be pobrezian egotia eragiten dau. Hemen egongo dira bi neurri klase orduan aurre egiteko, alde batetik norberak hartu alditunak eta beste batetik akaso orokorragoa den plangintza edo estrategiaren bat? Bai, norberakin leikenak fakturetan, kontratuetan badau zerein asko, badauelako merkaturatzaile asko egiten dauen gehiegizko prezio, gehiegizko zerbitzu, jende asko ordaintzen dau, toketa jakona, baina bastante gehiago jakin barik, eta horrek pobrezian murgiltzen ditu. Gero, instituzio mailan, bono soziala izeneko egitasmo bat, hori bat badau, eta horrek laguntzen dau, baldintza betetzen dituenei, zaurgarritasun maila desberdina daukienei, familia ugarixei eta hola, fakturak murrizteko, arginjar fakturak murrizteko bonue badau, eta bono sozial termiku bai, eta horrek esan gure dau, bono sozial elektriko jasoten baldin badozu, bono sozial termiku jasoko dozula, zeure bero beharrei, sukalde, urbero eta etxie berotzeko bihar horrei hobeto erantzuteko. Oier, sarri entzuten ditugu hemen gurean zure kolaborazioak, ondo etortzen zaizkigu gainera, komendatu duzu, fakturak ondo errepasatzea, ze kontratu mota daukagun jakitea garrantzitsua dela, eta hain zuzen ere bihar Ibarraundi museoan egiteko duzuen hitzaldi horretan besteak beste hori ere aipatuko duzue. Zertan jarri beharko genuke arreta edo zein da hemen zure aholkua? Fakturak lehenengo ulertu apur bat, eta jakin zertan zer ordaintzen zabiltzen, ze prezioetan ordaintzen zabiltzen, ze zerbitzu gehigarri daukotzun edo ez daukotzun, ze berez zerbitzu gehigarriak ez dira bihar, potentzian, ze potentzia daukotzun kontratatu eta be garrantzitsue da, hori ondo ulertzia eta ondo definitzia, eta hortan, argibide batzuk edo emango ditugu bixar gure dauenak ikasi deixen eta apur bat bide hortan murgildu deixen. Hori bat eta bestea Goienerretik beti aipatzen duzuena lehenengo urratsa murriztea, kontsumoa, bideak badaudelako, ez da?
Bai, kontsumoan zertan kontsumitzen duzun kontziente izatea lehenengo pauso bada, zenba kontsumitzen duzun jakitia bebai, eta gero kontsumo horren murriztia. Kontsumoa murriztu ezian mundu honi ez dago eusterik. Tira, argindarraren, gasaren, petrolioaren goraberak, prezio goraberak esan nahi dut, izan dira albiste azken hilabeteotan, zuek horre zabiltzaten oke ze aurre ikusten duzuen, hola dator 2023. Honek izango du aldaketarik edo jarraituko dugu berdin? Guk ziurgabetasun osua ikusten dugu, handixa. Aurreko urtien gertatu zen urte hasieran Jesu Kriston prezio igoerak, gero apurka jesten joan zen gazaren tope mekanismo horrengatik, azarua eta abendua jetxizien orokorrian prezioak, oin igotzen da bizbarriro, ziurgabetasun handixa. Merkatuak dino, gesterako bidide ingo dauela urtien zier da horrengo urtietan, baina argindarren prezioi dago kitxonez ziurgabetasuna. Tira, Goiener kooperatibak 10 urte bete ditu, Oier, pasa dira, 10 urte hola dida batean, bueno, guretzako, zuentzako akaso, ez hainbeste, baina bai, 10 urte dira, eta hain zuzen ere, tira, iragarri dugu, bihar hitzaldi baduzuela, baina etzi ere, arrasaten, ere indajanen egoitzan hain zuzen ere, beste hitzaldi bate emango duzue, kasu honetan zerri buruzkoa, Oier? Kasu honetan, autokontsumoa eta energia komunidadei buruz. Baiz, energia komunidadiekin ere ari zarete lanean, eta eskualdean ere bai, poliki ari dira sortzen, ematen ari da fruitsuak egiten ari zareten lana? Bai, honezkero 8 komunidade kooperatiba forman sortu dira Euskal Herrian zehar, eta beste 14 bagabiz bide laguntzen, sortzeko bide hortan, eta eskaera kastian astero datoz, gero eta gehiago, prozesu gehiago bideratzen laguntzeko. Tira, Bergarakoa ja bere martxa hartzen ari da, Elgetan sortzeko fasean zarete, horiek dira baiarari dagokionean martxan darenak, ez da? Bai, Antzolatik igual laguntza biharko dabiela edo esan dozkue, baina printzipioz Elgeta eta Bergara dira bide lagundu ditugunak. Ikusten ari gara, Elgetan egindako batzarra herritarrekin, tira, jendetsua, Bergaran ere alaxe izan zen, pozik alde horretatik jendearengan sortzen du interesa? Bai, burujabetza bide hortan eta energiaren alorrari apur bat heltzekotan herritarrok heldu behar dotza borri, eta energia komunitatea dira hortako baliabide ezin hobia. Eta egiz esan, leku guztietan agertzen dira hortarako interesa daukienak eta hortarako inplikatzeko gogo daukienak, eta nahikua jende dau herri bakoitzian hortarako prest dagoena, bai. Tira, energia pobreziaren inguruko astea, honakoa, bi hitzaldi antolatu dituzue, urrengo asterako berriz, bada beste ekitaldi garrantzitsu bat, izan ere bulegoa zabalduko duzue, edo zabalduko du Goienerrek Arrasaten, ez da, nun egongo da kokatuta, eta ze aukera emango du horrek? Bueno, oinarte izen da lantoki bezala, aurreko urtien zabaldu gauen, da 3 lagun horre gara lanian, baina abenduan kontratago gauen pertsona bat, arreta zerbitzu emunalizateko. Orduen datorren otsailak 22an, atzaldeko xiretan ingo duguna da, bulegu ez zabaldu, eta herritarrei esan, hemen gauz, arreta emateko prest. Eta arreta horrek, Goienerreko bazkidei, Goienerrera etorri nahi dabienei emungutzi zerbitzua, baina euren kontratuetan eta apur bate argitxasunak eta jasoti gure dauenak eta hor jasoal izango da gure laguntza, aldez aurretik zita eskatuta. Tira, zalantzari gabe energiaren kontu honek sortzen du jakimina, kezka, ikusmina, makinatxo bat proiektu daude eskualde honetan ere, pilpilean dagoen gaia da, aldaketa klimatikoan ere eragiten duena, eta horre bidegurutze batean gaude une honetan, Oier? Bidegurutzia garbixe da, baina jendian orokorrian interesa piztu dau prezio igoera honek. Klima larrialdixek pebai batzuntzat, baina gehixenentzat prezio igoera eta ziurgabetasuna handi horrek. Eta, hortan jakintza maila asko handitu bida, eta guk hortan sekula ez dugu ezer gordetzen, orduan jendiei gauzak erakusteko eta jendiei gauzak esateko eta kontatzeko prestutasun osua. Oso ondo, gogoratuko dugu orduan, bihar hitzaldi bat dagoela 6:30 Eskoriatzan, Ibarraundi Museoan, eta etzi beste bat 6:30 ere, kasu honetan Ereindajanen egoitzan Arrasaten. Oier, mila esker bisitarengatik. Zuei. Hurrengora arte.